Proposatzen dugun tailerrean, misio bat ebatsi beharko lukete ikasleek. Misioa pantaila nagusian jaso ondoren, ordenadore terminaletan informazio jarduerak jorratuko lituzkete. Hirugarren pauso batean, manipulatu, robota eraikitzez amaituko lukete. Robotak funtziona dezan programatu, aurrekoen sintesi moduan ebaluatu, misioa betetzen duen frogatu. Eta azkenik, ezagupen hauek guztiak errealitatearekin uztartzen saiatuko ginateke, batez ere euskal teknologiaren errealitatearekin.